txanda igandean da, eguerdiko 12etan, eta, bueno, pues espero dut desobedientzia zergatik da pizkatzo bat izenburua, eta nire helburua da, batez ere, bueno, azken urteotako ibilbidearekin, eta, bueno, pues esperientzia eta lagunekin egindako bidean, pues, garatutako hausnarketa batzuk edo konpartitzea, jendearekin eta eztabaidatzea, lehenik eta behin, azkenean desobedientziaz hitz egiten dugunean, ematen dugu beti dela arazo bat, nola egin, eta ze kalte eta ze ondorioetan, eta igual lehenengo pausoan nik uste dela obedientzia problematizatzea, ez? Desobedientzia arazo bezala planteatuz baino, obedientzia bera problematizatu eta arazo bezala planteatu, nora garamatzan obedientziak, eta obedientzia deslegitimatzen saiatuta gero, pues ikusi zer izan daiteken desobedientzia gaur egun, eta ia guztion artean hausnartzen dugun zer eman dezaken bide horrek, eta ze ezaugarri garatu beharko genituzken, gaur egun Euskal Herrian, jendarte eredu honi buelta emateko.